19. mendera itzuli nahi dugu gaur. Mende hartako bertsolarien izenak ikasi nahi ditugu. Mende hartako emakume bertsolariak eta haien kontestua irudikatu. Guk ez dakigu zehatz nolakoa zen 19. mendea. Baina bildu ditugun datuekin, zuen aurrean iruditzen zaiguna egingo dugu. Beraz, inork isilarazten ez bagaitu, Entzun eta ikus dadila haien ahotsa. Gipuzkoako elkartearen nahi bat izan zen, 19. mendeko emakume bertsolarien inguruko datuak bilduta zeudenak biltzea eta haiek nolabait plazaratzea. Bai? Orduan Jokin Labaienek eta Nerea Lustondok bilketa prozesu hori egin zuten, ikustea zer dokumentu zeuden, zer bertsolari egon zeuden, eta zer zegoen haien inguruan bilduta, eta bildu zutena nolabait plazaratzeko sortu zen antzezlan, narrazio, formatu honen ideia, eta hori da hemen dakarkiguna. Baina ezagutzen aldugu Sabina Elizegi Maiz, Peio Errotaren arreba. Ateraldi ederra omen zituen, dena erantzuten omen zuen bertsotan. Aioa txua! Nienak atxua, demonillo paltxua! Ai, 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 ai. Baino, Sabina, zein zaitute? Zein hauten, por Dios, jota bota eta adios! Narrazio horren zenbait unetan badago dramatizazio edo antzezpen lan bat. Narrazioa Jokin Labaienek berak egiten du, eta gero Oskar Estangak eta Odei Unzuetak egiten dituzte dramatizazio txiki horiek, antzezpen txiki horiek, eta nola ez, bertsotan ere egiten dute. Jaso ditugun bertso horiek beraiek kantatzen dituzte. Eta gero nik tarteka marteka, pixka bat girotzeko, egoera girotzeko, doinutxo batzuk sartzen ditut, nire esku soinuarekin, eta horixe, pixka bat doinu ezagunak izan daitezkenak, bertso horiek egokitutakoak, eta bat. Enrikek barkamen eskaera luze bat idatzi zuen tartean Josep Antoni Aranberrik idatzitako bertsoak. Neskazarraren adiskiten bat, Bilbo aldean badegu, Kajista dela Ibai Zabalen, berak arbiro esan du. Nahi dizut bada errespuesta, gaur zuri ere pialdu, zuk Enrikeri esan diozu, ez du jauna, ez